Jasangarritasun oso garrantzi izan dira zu. Leno kolekzioan mutriku eta purtsu beti itsasora, gero hortik aurrera izan dituzulako naturan inspiratuta, ez dakit inspiratzen zaran, edo natura inspirazio iturri hartu nahizun, gero guk kontzientziazio lan hori egiteko berezko edan bilatuta dauen zer da, trama batuta dauen. Ez, bai, bilatuta dago. Zu konturatzen bazea, moda industria da bigarrena munduan kontaminatzen duna gehien. Orduan, niri gustatzen da, mundu honen parte naizenez eta plataforma hau daukatenez Bartzelonako modaztian, aurkezteko aukera hau ematen diatenez, saiatzen naiz behintzat nik aurkezten duten lana, sostenible puntu hori ukitzia, eta baita bixaltzen duten mezua ere hortan izatea. Ordan lehenengoa zintzen mutrikukin, baina mutrikukin hasi nintzen momentu hortan arrantzale ikutua, itxaso ikutua, eta bai zan amaieran nahi koloreakin ere jolaztu noanean, azkeneko koloriak desfilean zian gorri puntu horrekin. Gorri puntu horrekin nahi noanean adirazi da, hamen ikusten da, hausan desfileko amaiera. Eta amaiera hortan ikusten zan, itxasoa guk gorritzen, mintzen gabiltzala, ez? Eta hori izan zen lehenengo mensajia. Gero bigarren desfileako ere planteatu nun Exodus deitzezala, esaten genduna, amendikan junin berga, porque planeta apurtzen gabiltz, ez? Eta gero, hirugarren hau dela Exodus, eta gero, mezu berdinakin gutxi gara bera jarraituta, hirugarren kolekzioa izan zen urtzeko permafrost kaparen inguruan, ez? Ze hor gainea, kolekzio hori sortu nuen momentuan COVID-an hasiera zen, eta pixkat irakusten da nebilala, permafrost barruan dauden azaleratzen baldin badiak, hori da, koronavirusa baino txarragoak diala, uste da, eta ostra, ze garrantzi, ez? Zaukan horrek, eta hori publikoa urratzeko aukera neukara, eta baina azkena izan dena deforestazioaren inguruan. Bai, gustatzen zait, daukaten postutik behintzat mezuak bidaltzea. Koloriekin, zuaitzak urta desberdinetan izaten dituzten koloriekin. Bueno, gehien bat, azken honen, login deitzen den honen azkenean koloreen jokua zan, hasieran zeukagun bloke berdia, ziala basua bizitza, gero sartzen zian beltz koloreak zala apurtzeko momentu hori, zuntxitu, apurtu, moztu ez, eta amaitzen zen lur koloretan zala desertu mota geratzen dana illa ez, lur illa, pixkat.